Duela denbora asko, Kreta izeneko irla batean, Minos izeneko errege bat bizi zen. Errege horren semea Atenasera joan zen, joko batzuetan parte hartzera. Sari asko irabazi zituen, baina beste parte hartzaileek ezer irabazi izanaren amorruaz, Minos erregearen semea hil egin zuten. Minos erregeak Atenaseri guda deklaratu zion bere semea hiltzeagatik. Baina Egeo, Atenaseko erregea, paktu batera hiltzea lortu zuen. Urtero, 7 mutil eta 7 neska ederrak bidaliko zituen Kretara, Minotauroa elikatzeko. Minotauroa zezenaren itxurako monstrua zen. Minotauroa Pasifaeren eta Poseidonek bidalitako zezen baten arteko semea zen. Minosek agindu zion Dedalori laberinto hori eraikitzea Minotauroa sartzeko. Teseo, Egeoren semea, handia egin zenean, Minotauroaren laberintora sartzea nahi zuela esan zion Egeori, beste mutil eta neska ederrekin batera. Teseo, Minotauroa hil egin ahal zuela pentsatzen zuen, eta Kretarantz bidaiatu zuen. Laberintora sartzeko aurreko egunean, Teseo Ariadna topatu egin zuen, Kretako erregearen alaba, eta maitemindu egin ziren. Ariadnak laberintora sartzeko esan zion, baina Teseo Minotauroa hil egingo zuela esan zion. Orduan, Ariadnak labana txiki bat eta ari biribilkatua eman zion laberintoko pasadizoetan zehar usteko, bueltako bidea aurkituz esan. Ariadnak Teseori eskatu zion Minotauroa hil eta gero, Atenasera eramateko berarekin bizitzera, Teseok baietz esan zion. Hurrengo egunean, Teseo laberintoan sartu eta Minotauroa garaitu zuen, gero, aria jarraituz laberintotik atera zen. Minosek ikusi zuenean Teseo laberintotik atera zela, Dedalo laberintuan atxilotua izan zen bere semearekin batera, Ikaro. Dedalo eta Ikaro atxilotuta zeuden laberintutik ateratzea lortu zuten, baina irlatik ateratzeko itsasotik atera ezin zirenez, lumekin eta argizariarekin hego batzuk egin zituzten hegaz ateratzeko. Hegan egiten zeudenean Ikaro gorantz egin zuen, eta eguzkiaren beroak hegoetako argizaria urtu zuen, hegoak apurtuz eta Ikaro uretara botaz.